Ba aldakizu zer den hemen dagoena? Komunontzitik bota ohi ditugun bi materialen degradazioa alderatzen duen esperimentu bat da. Komuneko papera eta paper zapi bustiak. Hondakin horiek 2016 urtetik daude uretan flotatzen. Ikusten alduzue alderik bien artean? Ba aldakizue identifikatzen zein den zein. Pertsona bakoitzak 16 kilogramo komuneko paper erabiltzen ditu batez beste urtean. Imaginatzen alduzue zer hondakin kantitate pilatu daitekeen hiri bateko hodietan komuneko papera ez bada erraz degradatzen. Naiz eta biodegradagarriak direla esan, paper zapi guztiek oso denbora luzea behar dute degradatzeko, eta arazo eta buxadura larriak eragiten dituzte hirietako hodietan. Eta ez hori bakarrik, lan handia eragiten dute hondakin urak arazteko plantetan. Eta edozein tokitan botatzen baditugu itsasoraino heltzen dira, eta izugarri zailtzen dute izaki bizidunen bizia. Baina ez kezkatu, erabili behar badituzu, oso erraza den gauza bat egin dezakezu. Paper zapi guztiak paperontzira bota, komunontzira bota beharrean, besterik ez.